zelan bueltatu zinen Durangorantz? Guk pentsot... Durangora ez oraingo, ezta? Bueno, Durangora llego zinen egingo, joan ginen egiten da etxe, basarrera. Egiten da basarrera ja segiduen. Segidu. Ze amaz da bizo. Hau man etxera. Eta gogoendeko zu huelti edo huelti ez bestak, izo bakan kontatutako. Treni ekarrizkule uste doni, zeraino, Bilboraino. Bago egiten. Gure ginen, oin. Gure aitintzeta gero errebaino azaztek etorzien. Baina, hemen etxien iztelo eta apurtuta osan da. Eta berregeneretan, beruzen. Eta amamaren baserri zen orduan, ezta? Zenbat urte? Bueno, amaman baserri esan. Zan hori Hau bizizana. Hau bizizana. Bueno. Baina zan baserri hori lehezen dune Serafinek Aramendizena. Amak bierrein bikoan, ezta? Eta lehen esan duzu, baina bierrein hasi zan... Lehenengo basarrezen dituen hartajorran erbestien, gero hainikitan eutortezana, trenera ebe bat esan, sorontzan dituen bierretan. Lehenengo, honek Tuur Berman, honek iztarozintako tubuak, Alemanan, honek Alemanan nien, hanek zuen. Hemen durukonez, sorontzan... Handik egonak ere. Sorontzan ungirien urrutxun. Bai, kapo gura ondoan. Da hanek joen, da borduen zelako defensa gote zien, zelako karetak eta egote zan playa etorri joen batza Breas, horrek jute, egote zan. Ni soldauten honetan nien el año Madrilen, el año 55-6. 6-7. Baina, 6-ien, ama izarra etorza. Semebi, haike falta, da semebi que falta Madrilen da este Afrika. Beti eslago eusoan zera eukien guk relazioa defendidu ziteko. Osea, urte beten diferentzia, nik honen bile, Madrilen trenea urten entzen. Da hau, hartu estazioan atutxa, ia Afrika. Zoi horretan alargunen semen nagusize behintzat, libratu iten zan soldontzatik. Baina eskondu eskero. Baina esan libreta, atzeratu, porrogia. Bai, porrogia. Porrogia, atzeratu ikian. Osea, hau Madrilen, da ni atzeratu ikian, baina gero belu ube joanen bia. Joanen bia. Bilo batera hongitzan, ama eskartzen pagatxua. Eta segiro eguen zuen familia nola harkotzan, segiro eguen zuen kanta falta zenuen. Ona. Baina zelan bizi zen aiken falta eta gerraren ondorizuek eta zelan bizi zen. Bueno, gura mata ikiztien, hau masko todo bastante cultural diko, honek sotra irarnarra zegozan, bere gazteen poan, krosinera, ero, zerbizioan, ero, frantez behaki hoen, guri. Berbero zela mekizkuz. Da, bueno, harik finizan, gura mape, haman ondoan tietu, beste txemebi, gura bizukiren gerran arepe torzien, gero, hor galdako aldi meukien, inozen beste kurtu behi, beste uraikien anaize baten zemiek eta arepe torzien gerratek etxun kisto, da, gerula. Tarotez nik jaten. Gurera mejoretan, Guadalajara nagozien kartzelan. Tarotez nik jaten, etorrezin gure txera, eta ni galdakora, maristera. Hame maristeko zin ordu zen. Marianistas. Maristek. Da, babak izotenien zerien egozten, horanta bera, egozibi iztien egiten, baba, zara, kanpotik etorte zen, baba batzo. Ni honetara entronen zen da beste izigenak mejoretu gozatu. Intercambio. Intercambio izan genuen.